Ni naiz Julen Zubiete, Orozkoarra, eta gaur hemen aurkeztu dudana da etorkizunean ikus-entzunezko lan bat izango denaren moldaketa bat, zuzenekora. Zuzeneko ikuskizun batera moldatutako lan bat, argia eta material diferentekin jolastuz, efektuak bilatuz sortu dudana. Argi, kolore eta forma diferenteak musikarekin, eta hori dena zuzeneko bat egiteko. Argiarekin jolastea da pizka bat infinito, zehazten zara material diferenteekin jolasten eta ditu aukera milaka aukera, eta material bakoitzak ditu pila bat aukera. Orduan, ikusten dizkiot aukera asko formatu aldetik, izan daitekelako bideoklip bat, izan daitekelako lan experimental bat, izan daitekelako gaur bezala zuzeneko ikuskizun bat. Orduan, printzipioz, ikus-entzunezko lan bat experimentala da egitea nire helburua, baina ez dakit zertan amaituko duen hemen.